kaixo, ni Iker naiz eta nire asmoa da futbola hitz egitea. Zeren gustatzen zait. Lehenengo kontatuko dizut kondaira bat eta gero istorioa. Orain dela urte asko salvaje oestean bi tximu zeudela. Bat hartu zuen buruhezurra eta beste bat egin zuen eskularru batzuk. Jarri zituzten hiru palo edo horrela eta hasi ziren eta inventatu zuten jolas bat deitzen dela futbola. Eta hori da kondaira. Orain istorioa. Baziren behin bi lagun. Bat Mikel deitzen zela eta bestea Andoni. Mikeli gustatzen zitzaio kirola egitea. Besteari telebista ikustea.